Usteot, inoz behen hauela pentsauko holango partido jokatuten egongo nintzenik, eta hirugarrena dekot, eta gustauko jatan batez be disfrutetia, ez? Kanpoan gelditu nintzenian, nintxako kolpe handi izin zan, esan hauen espero dutela golpe horrek bani indartsua behitea, edo behintzet erakustea, eta saiatuko nintzela ikasten, hortaz, eta usteot hala izin zala, usteot momentu gogorrak izin zirela, batez be psikologikoki. Behin hor egon da, argi dau irabaztea gustauko jatala dan hori moduen, baina azken urteetan ikusten du kirolak gauza asko erakutsi alda hauzela, irabazi edo galtzetik aparte. Lasai nau, egunek alik eta normalen eroaten dutez, betikoa egiten, entrenau, lasai egon, etxien, askoz gehiago ezin dein. Partidu batxutan behintzet asko defentsan erasoa baino gehiago ibili nintzen, eta nire konturatu nintzen nire jokoa inbian hauela, eta uste otortik aurrera txapelketa batez regular bat egin dutela, eta txapelketa hon bat, eta posik nahu, Jose maila ez dela oingo txapelketako gauza bat, Egun txarrak oso gitxi deko zela, bapez esatearen, eta nitxako placer bat abera jokatutia, beti esan izin dut, kantxatik kanpo harreman oso ona deko gule. Partidu zaila, nik usteot Peña eta Jon Anderrek erakutsi dauriela txapelketa guztien zehar oso bikote indartsu edala, pilotari abiadura handi emoten dutxila bai aurrean eta bai atxean.